Euskal Herriko Unibertsitateko eraikinek autobabes plan bat daukate. Plan estrategiko honek antolatzen du nola irten behar garen eraikinetatik larrialdi bat dagoenean. Autobabes plana unibertsitateko langile eta ikasle guztion ardura da. Edozein momentutan gerta daiteke sute bat edo bestelako larrialdiren bat, eta gure antolaketaren eta gure erantzun eta lankidetza gaitasunaren menpe egongo da gure segurtasuna. Horregatik, garrantzitsua da ondo zaintzea eraikinetan dauzkagun babes elementu guztiak, eta ebakuaziorik badago argibideei jarraitzea. Eraikinetan gure segurtasunerako elementu batzuk daude, bereiziki zaindu behar ditugunak. Sirenak. Ebakuaziorako soinu abisua ematen dute. Su itzalgailuak. Mahukak. Suhiltzaileek edo lehen esku hartzerako taldeek bakarrik erabil ditzakete. Larrialdietarako botoiak. Benetako larrialdietan baino ez dituzu sakatu behar. Ebakuazio seinaleak. Eraikinetik ateratzeko bidea adierazten dizute. Suaren kontrako ateak. Erraz irekitzeko mekanismo bat daukate. Larrialdietan itxi egiten dira eremuak bereizteko eta sua dagoenean kerik ez zabaltzeko. Larrialdietako irteerak. Haietatik atera behar gara ebakuazioetan. Ez jarri inoiz oztoporik ate hauen aurrean. Aipatutako elementuetan akatsik ikusten baduzu edota segurtasuna arriskuan jar dezakeen edozer, esan lehenbaileen atezainei. Zer egin behar dut larrialdi bat antzematean? Hasteko, abisatu lehenbaileen. Zure eraikineko atezaintzara joan edo deitu, haiek jakingo dute zer egin. Segurtasuneko zenbaki honetara ere dei zenezake, edo sakatu larrialdietarako botoia. Ondoren, lokaletik irten eta geratu jarraibideen zain. Zer izan behar dut kontutan eraikinetik irteterakoan? Erabili hurbilen dagoen ebakuazio bidea edo larrialdietako irteera. Erreparatu gezi berdeei eta irteera seinaleei. Lasai ibili, ez egin korrika. Zerbait ahaztu baduzu, ez itzuli bila. Ez erabili igogailua. Ez hartu behar ez den arriskurik. Lagundu mugitzeko arazoak dituzten pertsonei. Ebakuazio arduradunen jarraibideei kasu egin. Hala ere, naiz eta inork ez agindu, alarma entzun bezain laster eraikinetik atera. Joan zaitez kasuan kasuko elkargunera. Zergatik irten behar naiz geziek adierazten duten bidetik eta ez beste batetik? Bide hori aproposena delako zure segurtasunerako. Adibidez, eskailera ireki hauetatik irtenez gero, ito zintezke kearekin. Eta ezgaitasunak dauzkaten pertsonak, nola lagunduko diet? Kasuaren arabera. Hala ere, haiek esango dizute zer nolako laguntza behar duten. Eskailera banatuak leku seguru bat izan daitezke pertsona hauek egoteko suhiltzaileak etorri arte. Bestalde, zenbait atezaintzetan aulki bereziak daude haien ebakuaziorako. Zeintzuk dira alarma eta ebakuazioaren arduradunak? Irakaskuntza lokaletan, irakaslea izango da alarma joko duena eta ebakuazioaz arduratuko dena. Eremu osoa guztiz ebakuaturik dagoela bermatu beharko du. Bulego eremuetan ebakuazioaren arduradun bat dago. Edozelan ere, inork agindu ez arren, sirena entzun bezain laster irten eraikinetik. Eraikinetik ateratakoan, guztiok elkargune bakarrean batu behar gara, norbait falta den ikusteko eta era antolatuan jokatzeko. Mila esker arreta zentzuteagatik eta ez ahaztu, zure segurtasuna gure segurtasuna da. Euskal Herriko Unibertsitatean zurekin gaude.